Hola zuek, ze moduz, gitorri beste bideo batera, ikusten duzuen moduan gaur beste setup bat daukou, gauzia da nire kuartua remodelau biogula eta pintau biotela, eta orduan kendu nitxun balda batzuk eta holan, eta ikusten dian markak eta jaten ez bez gustatzen, orduan pide dut hau, hola, provisional. Laku 13 persona, hemen, baina gustu bitxe jaten. Eta erosin egon eta holan geratzen da. Eta gero melandaretxo batzuk, holan berdea gaur, esperantzian koloriak ingatoz. Ikusiko ez nimeten moduan, tituluan iragarkixak. Segaitxik? Nire asmoa zera baten zan, itxia txikitatik ona ikusituten serien, eta geixen guztu jaten serien, gomendiuak edo proposamenak itxia, ezta? Baina, nire familizan galdetu nigoan, eta zen zozten, Andrea, eski txikitan ez zinun, serixak eta ikusten zinun, baina geixen gustatzen jatzuna iragarkixak ziren, tani. Pues muy bien. Eta nire amak bai, zuk, serixiak, gustatzen jatzen, baina hori bajunitzen zinen gero, espertutxe zinen, baina iragarkixak enogote zinen hor, abe zein zan obia. Eta ni, pues orduan zein gau, iragarkixen zerrendia, klaro baiet zuek, eske. Eta hemen daukat, nire iragarkixen zerrendia. Nire iragarki bat gustatzeko izan beda, ez dau inolako kolektiboik kaltetu behar edo iraindu behar, hori, claramente, musikiak hau pegadizua edo askar geratzen dana, eta visualki be politxa izan behar da. Eta, azkenian, iragarki batek olako elementuak balin badauzka, betien gaintxauko zagitzu eta beti akordauko zagarrena. Hori da nire irititza, nik ez dut publikazi debenek, esango eskue. Hasiko gazerrendiak, inesta hemen daukat, ikusi oso moduan, 15 aukeratu ditut, batzuk adosan gozati eta beste batzuk inez. Batzunak egarri ditut klipak topau ditutelako eta beste batzunak ez. Eta ez du gatezatia, iragarki bat izan lehikela, mota askotakoan, plan, hori online, audio bidez, telebiztarako, formatu ezberdinak edarela. Eta nire, holakoak ekarri ditut. Hasiko ga lehenengoak nire favoritua, eta ez dut topau klipa eta nago super sad. Da Hello Kittyna. Txikitan oso Hello Kittyn fana nintzen. Eta ziren iman batzuk Hello Kittynak aldatu txeziela. Eta kantua zan, los imanes Hello Kitty para decorar, este cambia de imagen y es muy especial, los imanes Hello Kitty para decorar. Maravilla, ez dago audizua, baina horrekin geratzen zaten, nire kantuakin, eta listo. Bigarren aukeratu dut, iragarki bat, alkoholdun edari batena, Kellerrena, Donostian grabautakoa, seguro jakingo zu ezin dan, gure kuadrian izan zan, exitazo, zeukagun danok, danok edo geixonok, MP-lauan deskargauta, eta jartzen ginen horren bukle, kantabitzen ginen, imita videoklipa, un show. Eta, hau da videoklipa. Surfeando sobre el Peine, cara a cara con el mar. Las olas ponen el ritmo y la brisa lo demás. Debe ser verano, hoy te vi por el Cursal. Mira lo que trajo la corriente a la ciudad. Tengo la espuma del mar, tengo el cielo, tengo el sol, tengo ganas de hablar, tengo el viento que sopló cuando tú y cuando yo despertamos en la playa. Tengo arena en algún pantalón, tengo el muro, tengo tardes sobre el espigón, tengo todo en una Keller en dos, esperando a que bebas a mi lado. Jarraitzen dugu, hirugarrena nire txian, ez da konsumidu produktu hau, baina iragarkixak, ez dakit, zehoze transmitidezostan guztabitxe jatena, eta zeukan esaldi bat, zala, sin colorantes ni conservantes como los de antes. Ez dakit hola da nordena, baina Eta da La Bella Easona. La Bella Easo, magdalenas como las de antes, sin colorantes ni conservantes. La Bella Easo, como las de antes, sin colorantes ni conservantes. La Bella Easo es única, naturalmente auténtica. Y ahora nueva magdalena estilo... Laugarrena, polemikita. Se gustatzen guri, polemika on bat sortzia, que marujas. Ni beti izango naiz, Team Nesquik
Eta, txikitan Nesquik hartzen ginen, eta ja, zip Nesquik. Kolakaua ona dagoela, bai, baina beti Nesquikan alde. Sorry, not sorry. Eta Xabi Gomez bebai badaketala Team Nesquik. Eta horren arira kontaukotzuet Bilbon bizi izan nintzen ni, eta gure Bilboko pixura torri zinean wifi-xa jartzera, Xabitan igen den etxean bakarrik. Eta zan zozkun tipuak, wifi-xaren kontraseinian idozu alda, eta gu bai, eta zen idozu jarri, eta Nesquik. Eta menzuan polemikia, porque Aimar Erkiaga jakon 0 gustatzen Nesquika. Eta beti norbait zetorren nian etxera, eta wifi-xa ematen gen, eze nahi ematia kontraseina, porque eze nahi Nesquika ipatzia. Baina, bueno, sin más. Eta Nesquikek etara zeban, iragarki bat, pilua gustatzen jatela, Quick Generation deitzen da, edo, nik bentsatola deitzen jat, eta imaginakola, eta super bizixa, super good vibes, eta hori da bideoklipa. Bideoklipa hori da espota. Quick Generation. Quick Generation. Queremos pasarlo bien, no perder ni un minuto más, hacer 1000 cosas a la vez, nada ya nos va a frenar. Somos muchos, ya lo ves, y cada vez seremos más. Queremos el mundo sin perder el tiempo, lo queremos todo, no queremos esperar. Quick Generation. Quick, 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 somos Dance Quick, nos divertimos, no esperamos ni un momento. Quick Generation. Quick, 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 somos Dance Quick, nada nos va a parar, es nuestro plan y tú eres de los nuestros. Bueno, eta aclaration, a ber, hemen, nire defentsan esangot, Team Nesquik bai, baina, kolakauk etaratzen zituen gailuak eta gauza horre danak asko zobiak ziren Nesquikek etaratzen zituna baino. Oen ez dakit jarraitzen dan horrekin, baina, bueno. Bueno, zuek, bosgarrenak ingoia, saber, bosgarrena. Anunzio hau, iragarki hau berrixa da, uste dut dala Renaultena, eta nik, kotxe anunzioak orokorrian ejat bape gustatzen. Ez dakit, nik ez dakitela zela ingo nukeen, kotxe bat saltzeko, baina orokorrian ejatu gustatzen. Baina hau, Renaulten hau, kantuakin in love. Kantua deitzen da Video Kill the Radio Star, hemen dagoetela puntuota, porque es que zaila da, hola. Eta esatia, enatorrela bapeados kantu honen dizen buruaken, porque, irratixo jarraitzen dau bizirik eta jarraituko dau. Eta jakonek gustatzen, pues izorrai, xauken aixauk. Eta, bueno, espota edo iragarki hau da, irtetea bi pertsona portal batetik, no sei ke, eta da, bizitza errealian gertauko zan zoz moduan, eta gero de repente pasatzen da animaziora, eta da, super guai. Bueno, freki bat nahi zolako gauzena, baina, bueno. Eta hori, iragarki hori nahiko berrixa da, eta ondiotea lemutatzen dabe. Seigarrena goiatx, Euskal Herriko produktu batekin. Eta esango zuen, ze da. Laktu jogur. Ze ona jogur honek. Eta hemen, bebai berriro, polemika. Nire jogur favorituak dia gaietazko jogurrak. Niko ez dut superjende gutxiri gustatgakola gaietazko jogurrak, baina, bueno, konstiente naiz eta badakit Euskal Udalekutan bernidon bentsat bigarren txandan, superfanak gala eta ginela gaietazko jogurrenak. Así que beti, gaietazko jogurren alde eta lakturalde asko zobiak. Eta iragarkixa, hemen. Laktu jogurta, astindu eta edan. Orain ere... Bale, txikis, a ber, 7. iragarkixa. 7. aukeratu dut Perurenana, Danakol funtziona. Eski iragarki hori, eze hona dan, da, erderaz,
Baina gero doia hor perurena eta esaten dau, Danakol funtziona! Ez dakitela funtzionatzen da, porque ez dut Danakol konsumitzen, baina iragarkisa da mundiala, eta ja pues, beti geratuko da hor funtziona hori. Esate osun lekuan mundu guztiak dauka referentzia hori, bueno, bentsat nire inguruan. Danakol e Iñaki Perurena. Para levantar piedras no necesito ayuda. Para reducir mi colesterol sí. El colesterol se va acumulando hasta ser una causa de riesgo en el desarrollo de enfermedades del corazón. Para ganar al colesterol elijo Danakol. Funciona. Danakol... Zortzigarrena. Bueno, zortzigarrenak ingoiez, eta zortzigarrena, hemen honek historitxea dauka, da irrati bidezko kuina bat, ez dakit telemotatzen zeben, baina, bueno, nire nuen jaio da uste dut, hau sortu zanean, eta aukeratu dut Gaseosa Cruz de Gorbea iragarkisa. Bueno, historitxea da. Gure aitak txikitan, bueno, bakoetxean bideaietan eta asko aspertzen ginen. Eta orduan jartzen zuzkun, hola, kantuak. Eta behin, ez dakite zeuan, norbaitek eman zotan zaide baten edo, zeuan iragarki hau, kuina hau. Eta esaten dau, Gaseosa Cruz de Gorbea, hecha con limones de marquiana, no sei que, gure gaseosi, eta niri pila gustatzen gaten hori tonua, entonezinu eta dana. Osea, pila gustatzen gaten. Gero, ezin nula erosten, no? Porque gaseosia zinegera eta gola, sin más. Baina, bueno, iragarkisua mundiala petatzen jat. Txikitako bibentziak, eta ja gure etxean dago el meme, porque nik imita bitxen neotan iragarki, bueno, kuña horrei. Es refrescante, deliciosamente aromatizada con limones salvajes de Marquina, Gaseosa Cruz de Gorbea. Dios, qué gaseosa la hostia, gure gaseosie. Bederatzigarrena, seguramente, dano jakingo zu ezin dan, eta da, a tomar Fanta y diviértete. Bueno, iragarki hori bai super ezaguna inzan telebistan. Me batzuko lakoruan abesten, eta gero erakuste zitzun, egunerokotasuneko egoera desberdinetan eta holan, jendia ze momentutan jatun esan, bueno, pues a tomar Fanta, en vez de a tomar por saco edo junai antzarrak perratzera esan beharrian, pues a tomar Fanta esatia. Eta, bueno, iragarki hori bai oso nazan, oso lograuta zeuan, eta ikusten duzuen moduan, ja, esalditxo horrekin ezaguna izan eta jendian buruan geratu da. A todos los que quieren quitarnos la diversión tenemos algo que decirles, sin ofender. Portero, que no me dejas entrar. Vecina, que no paras de incordiar. A tomar Fanta te irás. Bueno, 10. heralduga, zeukiko hemen. Euskaltel. Euskaltel esaten botzuet, kolore naranjas gain, zetortze gatu burura. Neri, online nago, in, out. Online nago, in, out, online nago, in, out, konektatuta nago. Olakoak berriro enbiadia. Edo bestela zeharrak hartu eta berriro emitidu. 11. postuan, bueno, ez doia postuka, baina, bueno, 11. aukeratu dut OTC. Zango zue batzuk ze da hori, osea, tipa burutik jota dago. Bueno, OTC da produktu bat zorritxak entzeko. Uste dut. Bueno, holako zeuze. Eta kantu bat zeuken, edo eslogana zan, adiós a los piojos gracias a OTC. Eta, bueno, iragarkizan agertzen dira, ontsekusiko zuen moduan, ume batzuk kontzertu bat ematen, eta besten OTCen kantua. Eta kantua da super pegadizua. Sentitzen dut, bidixo ikusi hostian, balin baduko zue kantua horra, baina eske da super ona. Osea, nik askotan abeste otentxia nola oleo, eta nire ma flipa bitzen dau. Baina, bueno, eske es lo que hay, eske iragarkizak hori dauke. Sartzen direla zure buruan, eta ja... No para! 1, 2, 3. Adiós a los piojos, gracias a OTC. Tenemos ya la solución para no volverlos a ver. 1 elimina, 2 retira, 3 protege. OTC antipiojos. Adiós a los piojos en 1, 2, 3. 12. Iragarki hau nahiko berrixa dela esango nuke, eta pila bat posten naiz iragarki hau zuengana helaraztiana, zein eri pentsategat, historizia, kantua eta dana, bebai superpolitxa, alkoholdun edari batekoa da berriz be, sentzitzen dut, markia da, estrella da, eta iragarkizan izena da Amor a primera vista uste dut, eta kantua inda Rigoberta Bandinik, eta superrezaguna ingo jatzue kantua da, a ver que pasa, katalanez eta
gazteleraz dago, eta eske superpolitxa da, eta historia interpretatzen dabe, bueno, bestiak beste, Mireia Oriol eta Mario Casasek. Ah, no. Lo siento mucho, Mario. Tú eres un tío muy guay y un actor extraordinario, pero esto es lo que hay. Quien me ha seducido a mí es ese buen voluntario que está detrás de ti. No estoy nada sorprendido y no me voy a ofender. Sé muy bien que es un gran tipo, generoso, gente buena, de los que vale la pena el llegar a conocer. De los que les gusta hacer en vez de tan solo hablar. De los que quieren actuar y cambiar el statu quo. Los dos haréis un gran dúo. La verdad, será un honor podértelo presentar. Y a ver qué pasa, y a ver qué pasa, y a ver qué pasa. Porque algo pasa, creo que algo pasa, cuando me pasa. Y a ver qué pasa, y a ver qué pasa. Amairugarrenian, oindala gutxi ze pasako dira Gabonak, Gabonetan, Coca-Colako iragarkixak izaten dira mundialak, osea, eltze jatzu inside your heart, eta bueno, geratza todo loka, no? Bueno, Coca-Colako iragarkixak, sin más, orokorrian. Bat aukeratu dut, baina... Eta Gabonekin jarraituz, aukeratu dut 14. postuan, zeinek ez dago esan, vuelve a casa por Navidad, esa aldixa. El almendro, turro eta txokolate eta marka honek, inzeban iragarki bat, zate semana, pues, vuelve a casa por Navidad, eta danoi geratu jau, eta danoi itxe jau ezaguna. Así que, pues, iragarki hori aukeratu dut. Vuelve a casa, vuelve a tu hogar, que hoy es Nochebuena, vive la felicidad. Vuelve a casa, vuelve por Navidad. El almendro vuelve a casa por Navidad. Eta azkena, da nire aitatxoi dedikauta, jarriko zuet point of view. Gure etxean, inoi jako gustatzen iragarki hau, baina nire aitai lehenkanta. Osea, nire aita dago denbora guztien itxen dau zehose, eta beti izaten dago esaldi hori, eta tipo, basta! Eta jazta. Baina, bueno, iragarkixa onartu beharra dago ona dala, osea, pegadizua da, eta, bueno, baitxen dago hori, jendia buruan geratzea. Eta iragarkixa da, bost, edo ez dakizela esaten dan marka hori, bost markian laika bost. Marka, iragarki hori, eta da super. Lavadora inteligente, ahorra y cuida el medio ambiente. El secado que quería, sin derroche de energía. Ya no limpio de otro modo, su potencia aspira todo. Eta, bueno, ikusiko zinuten moduan, iragarki asko ez ditut aipatu, adibidez, akatuntan dankete, pete-pete dankezun, huha. Edo, meal pops, zun, edo, asko. Baina, bueno, hau izan da nire zerrien dia, eta nibozu bazuen hain, bebai, ongitorritxoak zate, eta luzatu dut egun bidapena, nibozuela komentarixotan, edo niri bialdu, oso ondo. Eta, oin, zalantza, a ber, kuaderrian galdetu neban zuek iragarkixak, no sé kuantos, eta komentatzen ibili ginen, eta salatzia sortu jaun. Farmako baten atzetik doian
iragarki edo kuña edo karatula eskizakitze dan hori, ezaten abena, prospektua irakurtzeko eta zure medikoak komentatzeko konsumidu aurretik, hori iragarki bat konsiderableikia? Bazaki, así que, zuek erantuna bali madakizue, laga komentarixotan, mesedez, gure kuadriako polemika hau, konpontzeko, konpondu ez, porque ez dago arazoik, baina, argitzeko, argitzaldera, nahi dugu, hori jakin aberrola dan. Eta, ez daukat esan beharrik, komentau, like eman, arpidetu, elkarbanatu, zuen inguruan, eta, eskerrik asko, ikustiarren beste behinen ere bidixuak, eta, datorren hastian erakutzeko txuet zela geratu da nire logelia, eta gauzatxo gehiago. Eskerrik asko!